hurbiltzen direnean, gertu sentitzen zaitut. Hor zaude, ta nire itzaletik Mañana hay en Tijuana. Ciudad. Aita, telebista ikusi aldu. Baina piztu ez. 5 de la mañana hay en Tijuana. Hurbiltzen direnean, gertu sentitzen zaitut. Hurbiltzen direnean, gertu sentitzen zaitut. Hor zaude, ta nire itzaletik urrun egon arren, hor zaude berriro. Aurrean, zuri beltzean dagoen irudi bat, lehenengo taupada. Etxipenaren kontrako hurbiltzen direnean, gertu sentitzen zaitut. Hor zaude, ta nire itzaletik urrun